Arratsaldeon denoi, eta ongi etorri gaurko Iratzar Kafe honetara. Ikusiko zenuten bezala, Iratzar Kafe honen izenburua edo titularra herritarrak eta hizkuntza, garenaren oraina eta geroa da. Eta horretarako, emendako gurekin Egurne Gaubeka, hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendaria, eta ni neu sortuko herrigintzako arduraduna. Eta esan bezala, gaur gure artean mintzagai izango dugu, euskararen egoera, euskararen etorkizuna eta erronka edo parez pare ditugun erronken inguruan arituko gara. Besterik gabe, hoxe ez, igual hortik hasiko ginateke. Zein da gaur egun realitate soziolinguistikoa edo nondik abiatzen geran? Bai, hori da, azkenean, egungo argazkia egiterakoan beti esaten da, ez? Eremu soziolinguistikoak, zeintzuk diren, hitz egiten da asko errealitate soziolinguistikoaz, baina nik esango nuke, zer da berez errealitate soziolinguistikoa, ez? Hau da, Euskal Herrian esango nuke ezer zaigula zerutik erori, ez? Eta hor ere, errealitate soziolinguistiko hori hainbat faktoreren ondorio izan da, ez? Pizka bat, administrazio ezberdinetatik, bai eremu soziolinguistikoan, neurriak hartzen direnean, ikusten denean pizka bat, ez? Euskararekiko zer egitera goaz, ze neurri aurtu behar dira, pixka bat fokoa jartzen dela, ez? Zein da eremu honetako errealitate soziolinguistikoa? Eta nik uste dut bengo sortik atera behar garela, ez? Hau da, realitate soziolinguistiko hori tamales herri honetan baldintzatu dute zapalkuntza ezberdinek, eta horrek eragindu egun dugun egoera. Kontua da nola irauli behar dugun egoera hori, ez? Azkenean, kontuan izan behar dugu, oso garrantzitsua dela, adibidez, egun dugun lege markoa. Zein da hizkuntza eskubideek duten lege babesa? Hau da, herritar batek euskara erabilina izaterakoan, ze lege babes du eta ze marko du, ez? Eta hor, denok dugu buruan, bai Nafarroa hiru ere mutan banatua dugula, gero EAEko edo ere mua dugu, eta Ipar Euskal Herria bestalde batetik, ez? Bost ere mu izango liratezke, lege babesari dagokionez, baina nik esango nuke bostetik arago ere badaudela. Hau da, EAEen bertan, Nafarroan bertan edo Ipar Euskal Herrian bertan ere, herriaren arabera, eremuaren arabera, sektorearen arabera, hizkuntza politika ezberdinak hartzen direla. Eta ez dela benetan kontuan hartzen herritarra bera eta herritarren eskubideak, baizik eta egun dagoen egoera. Horregatik uste dut, behin eta berriz, ari garela akats berdinak erreproduzitzen, ez? Egoeraz hitz egiterakoan ere, hainbat sektore aipatuko nituzke. Bat, lehen esan dudan bezala, administrazio publikoarena. Administrazio publikoak niretzako ardura handia du euskararen etorkizunean. Pizka bat, ez bakarrik hizkuntza politikak martxan jartzen dituena delako, baizik eta azkenean administrazio publikoak baduelako nolabaiteko isla beste eremu batzuetan, ez? Isla du hezkuntzan, isla du enpresetan, isla du egunero guk kalean, aizialdian, ez? Orduan, bai uste dut administrazio publikoak berariaz hartu beharko lituzketela bestelako neurriak. Beti aipatzen da, ez? Azken 10 urte hauetan edo asko egin dela, baina egoera berdintxuan gaude guk adibidez, behatokian jasotzen ditugu herritarrek jarritako hainbat kexa eta herritarrek egunero aurkitzen dituzten egoerak, eta ikusten dugu horiei horiekin bukatzeko, egoera horiekin, zapalkuntza horiekin bukatzeko ez dela benetan neurri eraginkorrik hartzen, ez? Gero bestalde aipatuko nuke ere hezkuntzarena. Hau da, hezkuntzan EAEen adibidez, hor ikusi dugu hezkuntza legearekin ere zer pasatu den, Nafarroan ere ematen du, ez? Ja da, guztiok D ereduan ikasi aldugu, ateak irekita daude, baina
ikusten ari gara gero praktikan zer nolako oztopoak dauden, ez? Ez daudela ez dakit, bide berdinak D-ereduan ikasi nahi dutenentzat edo A edo B-ereduan ikasi nahi dutenentzat. Ikusten ari gara unibertsitatea, lanbide heziketan, zenolako eskaintza falta dagoen euskararekiko. Hezkuntzan ere uste dut, bueno, badagola egoera larri bat, ez dalako bakarrik hezkuntzaz ari garenean, ez garelako bakarrik ari hezkuntza formalaz, hezkuntza sistemaz ari gara, ez? Eta hor ere uste dut, bueno, administrazio publikoek eta arduradun politikoek badituztela neurriak hartzea, zer pasatzen da jangelak, garraio zerbitzuak, aizirako zerbitzuak, guzti horietan gainera kontuan hartuta askotan azpikontratatuak ere badaudela, ez? Eta horiekiko hizkuntza klausularik adibidez ez dela hartzen. Eta gero ba bestalde, bueno, zein den egungo sektore sozioekonomikoaren egoera. Hau da, sektore sozioekonomikoan egunero enpresetara goaz, baino lanera jendea joaten denean ez daude tresnak euskaraz lan egiteko. Enpresek ematen dituzten zerbitzuetan ez da bezeroaren hizkuntza behar bezala kontuan hartzen. Hor ere gainera kontuan izan behar dugu lege babes falta dagoela eta kasu honetan gainera esango nuke ez bakarrik Nafarroa edo Ipar Euskal Herrian, EAen bertan ere. Hor kontsumitzaileen legea dugu eta hor aurre ikusten da jada bueno, enpresa mota batzuk badituztela bete beharrak bezeroen hizkuntza errespetatzeari begira eta euskara kontuan hartzeari begira, baino gero errealitatea zein da, ba ez dituztela betetzen, ez? Eta ez betetze hoien aurrean nolabait bezeroek badutela lege babes falta hori, ez? Orduan, bueno, egungo errealitatea bai oso komplikatua da, baino nik bai bueno, hausnarketa egingo nuke ere zer zein egoeratan gauden, zein momentutan gauden momentu honetan herria bera, ez? Azkenean mobilizazioi begira, aurrera begira, norantza jo askotan esaten da herria bera, ba bueno, euskararen gai ateratzen dugunean, ez? Negatiboegiak garela. Baina aldiz hori ez da gertatzen beste oinarrizko eskubide batzuetaz ari garenean, ez? Badirudi hizkuntzaren abeti positibotasun horrekin lotzen dela. Orduan ez dakit zabizuk horren inguruan pixka bat. Bai, ba justu hori neukan pixka bat buruan, ez? Badirudi bueno, egoeran azterketak egiten ditugunean edo askotan erreparatzen diegula alderdi negatiboei. Baina ni hasi nahiko nuke, zuk aipatuzun hortatik, ez? Nik uste dut, bueno, igual egoeran azterketa iritsi aurretik badela aipatu behar den gauza bat, eta nik uste gainera merezi duela eta gainera aitortza egin behar delako egin den lan guztiari eta jende askok herritarrek eta milaka herritarrek egin duten lan hori aitortu behar delako, ze nik uste dut hori beharrezkoa dela aurrera egingo balin badugu, eta da hain zuzen ere, mundu mailan eredugarria den berreskurapen prozesu bat dela gurea, ez? Eta hori kontuan hartu behar da, eta hogei garren mendean erdialdean galtzear zegoen hizkuntza bat, bizi berritzea, profesionalizatzea, instituzionalizatzea, estandarra sortzea, ikasketa ereduak sortzea, mila eta milaka eta milaka herritarren lanen ondorioz, lortu dela nolabait, bueno, ba, euskera, hogeita garren mendera, bizirik sartzea, ez? Hori zalantzari gabe horrela da, ez? Baina aldi beran iruditzen zaiz, zuko sondo azaldu duzun bezala, bueno, badirela, hainbat eta hainbat eremu, ba euskararen egoera bigarren mailakoa dena, edo hirugarren mailakoa kasu askotan, eta gero badirela zenbait faktore eragina dutela, eragina dutenak egoera horretan, ez? Eta pixka nik heldu nahiko nioke, zen ni igual ez naiz gai hain zehatz definitzeko, ez? Egoeraren azterketa, baina bai gehiago, igual, ze faktorek eragiten duten egoera horretan, ez? Piskat zureari osatzeari begira, edo irutzen zait batetik, gaudela aldaketa handiko garai batean, bai Euskal Herrian, baina bueno, mundu mailako jendarte guztietan, eta gainera, abiadura horiek oso azkarra dozela, eta momentu askotan ere, ez gara gai izaten ari egoera horretara egokitzeko, ez? Ba, zuk aipatu duzu, ez? Hizkuntza politika batzuk aplikatzen ditu, baina hizkuntza politika horiek
nun aplikatzen dira, ze kontestutan aplikatzen dira, ez? Adibidez, pandemiari begira jarrita, azkeneko urtei begira jarrita. Pandemiak adibidez, bete-betean eragin du digitalizazioaren eremuan, ez? Alegia, lehen ere presentzia handia baldin bazuten pantailek gure bizitzan, pandemia ondorioz hori biderkatu da askogatik, ez? Eta horrez zer egin dauka hizkuntzen erabilpenean? Zer egin dauka gure kasuan euskaren erabilpenean, ez? Adibidea jartzeagatik, ez? Baina askotan esan da, eta zuk esan duzu momentu duela gutxi, ez? Euskararena bada edo hizkuntzena bada prozesu soziala dira azkenean, kolektiboki aurrera ematen ditugunak, ez? Nola eragin du konfinamendu garaiko etenaldiak prozesu horretan adibidez, ez? Edo zenbat eragin die adibidez hainbat aurrei zeinak beraientzako kontaktu bakarra euskararekin eskolaren bidez zeukaten, ez? Eta horrela beste mila adibide egonetezke, ez? Pandemiai loturik, ez? Orduan, honekin esan nahi dudana da, hizkuntza politikak ere egokitu behar ditugula edo hizkuntzaren berreskurapen prozesua egokitu behar degula momentuko kontestura eta momentuko aldaketa horietara, ez? Eta zentu horretan ni bai sumatzen dut, eta igual zuk aipatu duzun ezkortasun hori loturi dago maila batean, badagoela konservadorismo punto bat, ez? Badirudi euskaltzalea beti daudela, ez? Berain marmarrarekin, ez? Negatibismo hori edo adierazten, eta beraz, bueno, betikoa denez, ba hor uzten ditugu, ez dakit nola esan, ez? Eta nik uste kontrakotik egiten dela, ez? Ora, zu esan duzun bezala, euskaltzaleok kezkatuta ba gaude, baina kezkatuta ez gaude marmarretik edo kontra egitearen ikuspegitik, baizik eta gaude kezkatuta, baina kezka aktibatzaile baten ikuspegitik, ez? Alegia, guk planteatzen dugun kezka da, kezka eraldatzaile bat, eta aldaketarako baldintza baduela ikusten dugulako, baldin eta konpromisoak hartzen baldin badira. Eta konpromisoak hartzen baldin baditugu noski herritarrok, baina konpromisoak hartzen baldin badituzte, batez ere instituzioek edo gobernuek, ez? Eta irutu zait hor badagoela askotan nahitara egiten den jokaldi bat badazuk esan dezun hori, ez? Negatibismoaren batea euskalgintza edo euskaltzaleak, benetan gerora ez heltzeko benetan gure eskuetan ditugun erronka hori, ez? Beraz, nik esango nukena da, egoera soziolinguistikoari lotuta, gaur egungo hizkuntza politikak aski ez diela edo ez diela aski, eta beraz, momentua dela, leheno marrazten nuen, edo aipatzen dituen elementu horiek kontuan hartuta, 21. mendeko realitateari eta Euskal Herriari erantzungo dioten hizkuntza politikak aplikatzeko. Orduan, nik hori, ez, pixka gehitzeko zuk aipatu duzun horri, hori aipatuko nuke pixka bat, ez? Igual horri lotuta, eta igual bigarren blokeari edo paso emanez, azken hamarkada honetan, egon dira proposamen ideologiko berriak edo, pixka bat hizkuntzaren gaiari lotuta, eta baita ere ekimen berritzaile hainbat, ez? Orduan, pixka bat, dena aipatzen unetik positibismoa salto egiteari begira, ez? Igual, sartuko gara pixka eta aipatzera, ba, ez? Zeintzu izan diren ekarpen horiek, eta nola ikusten ditugu, nola aztertzen ditugu guk. Bai, nik esango nuke, azken hamarkadetan, gauza asko zuk aipatu duzun bezala, herrigintzatik gauza positibo asko eta ekimen asko atera dira, gainera pixka bat, adibide asko ditugula, eta gainera, ez, referentzia ere nolabait bilakatu garela herri aktibazio horretan, baina beste gauza asko ere, ez dut esango akatzak, ez, baina nik uste dut, eraldatze bidean gure diskurtzoetan ere eraldaketa, nolabaiteko eraldaketa bat egin behar dugula, ez. Askotan, aipatzen dugu, ez dakit, euskaldunoz ari garenean, ez, da gehiago gu eta besteak. Eta nik uste dut, diskurtzo horiek jada, iraultzeko beharra ere badagola. Hor, beti izaten da, ez, feminismoak asko erakutsi digula eta horri tiraka nik uste dut, hasi behar garela pixka bat, bestelako transbertsalitate batez gauzak aztertzen, ez? Ezan nahi dut, hitz egiten dugunean hizkuntza eskubideez, euskaraz bizitzeaz, badirudi beti, ez, ari garela gu euskaldunok, hau da euskara dugunok, edo euskaraz ikasi nahi dutenak. Baina
agian badaude beste kolektibo batzuk ere, ez dutenak agian euskaraz ikasteko beharrik sentitu edo interesik sentitu bestelako zapalkuntza batzuen ondorio, ez? Eta nik uste dut hori, bat diskurtziboki hasi behar garela aldatzen, baino beste bat ere esango nuke, bueno, hasi behar garela bestelako kolektibo batzukin elkarlanean ere. Hau da, orain arte pixka bat igual horre bai euskalgintzak bere kabuz, ez? Euskaltzaleen saretik hitz egin du, euskaltzaleei hitz egin die, baino ez die hitz egin bestelako kolektibo batzuei. Ez ditugu behar bezala aztertu, ez? Bestelako kolektibo batzuen beharrak, oztopoak, nahiak, gurean azkenean gure herrian, ez? Askotan esaten dugu harrera egiteaz hitz egiten dugu, ez integratzeaz, harrera egiteaz, eta niretzako nolabait harrera egite hori ere bada, ez? Ikustea, bueno, hizkuntzarekiko pertsona honek edo kolektibo honek zer sentitzen du, zein oztopo ditu, zein egoera du. Adibidez, bueno, adibide txiki bat jarriko dut, baina oso esanguratsua izan zena niretzako. Herritar batek jo zuen guregana, Durangaldeko zentro bat zan, heziketa zentro bat, etorri pertsona migratuentzako, etorri berrientzako. Eta kartel hori horretan, kartela Eusko Jaurlaritzaren zen, eta kartela gaztelania utzean agertzen zen. Gaztelaniaz eta esaldiren bat beste atzerriko hizkuntzaren baten, baina euskararik ezen agertzen. Gu zentro horrekin kontaktuan jarri ginen, eta zentro horren erantzuna izan zen, ba, ez Ginean, ez Kongon, ez Senegalen, ez Marruekozen, ez inon, ezela euskara hitz egiten. Eta hori da zentro publiko batetako erantzuna, ez? Orduan, horretaz ere ari naiz, agian aztertu behar dugu ere jende hori guregana datorrenean, ona bizitzera datorrenean, zerekin aurkitzen dan, ez? Eta guk ere, bueno, nola lagundu alditugun instituzioetan, beraietan, edo heziketa zentroetan, Espainiar edo Frantziar gobernueren aldetik, zer nolako gerturatzea egiten zaien hizkuntzarekiko. Azkenean, badakigu beraiei ere nolabait hizkuntza bat inposatzen zaiela, ez? Orduan, horrelako, ez dakit, zubiak eraikitzeaz ari naiz, ez? Beste zubi bat, esango nuke, prekarizatutako sektoreekiko egin behar dela. Oso garrantzitsua iruditzen zait, sektore horietan hizkuntzarekiko dagoen harremana aztertzea, eta pizka bat, ez, hor ere aliantzak bilatzea, baino aliantzak esaten dudanean da bi aldetako aliantzak. Buruan ditut, ez dakit prekarizatutako egoeraz ari garenan, adibidez, ostalaritza, garbiketa, zaintza lanak ematen dituztenak, nik uste dut sektore oso estrategikoak direla hizkuntzarekiko. Hau da, pertsona horiek ari dira zerbitzu batzuk ematen, eta ezaizki inolako, bueno, ezaie, pixka bat, oztopoz betea aurkitzen dut, hau da, beraientzat, hizkuntzanerena, hirugarrena edo laugarren mailako beharra da, ez? Eta horrekiko ere, uste dut, ba buelta bat eman behar zaiola, ez? Beti, hizkuntzaren hausten dugu, eremu akademikoan, hezkuntzarekiko zentratzen gara, administrazio publikoan zentratzen gara, baina uste dut, azken hamarkada guzti hauetan, bai, utzi ditugula albo batera, bestelako sektore batzuk eta bestelako kolektibo eta pertsona batzuk, non ikusi behar dugun ere, bueno, nolatan gerturatzen garen hizkuntzarekin, ez? Bai, guztiz ados. Nik igual azkeneko hamarkadari begira edo, aipatuko nituzke bizpairu, bueno, esparru edo honetako hizkuntzaren gaiari, bueno, begira berritu bat, igual betikoak izan arren, begira berritu bat eman diotenak, ez? Bata zena izan ez zu aipatzen ari zinen hori, ez? Feminismotik, bueno, zapalkuntzen intersekzionalitatearen ikuspegitik, ez? Egin den ekarpen hori. Eta horri lotuta uste, badagela feminismoak egin duen beste ekarpen bat. Ego bentsat, feminismotik irakaspen bat atera dezakeguna. Eta hori da, horrekoan aipatzen genuen, ez? Zein da zapaldua, ez? Zapaldua euskara da, edo zapaldua euskaldun gara, ez?
Eta zentzu horretan, iruditzen zait askotan, egiten dugun akats bat badela hori, ez? Bai, sujetu zapaldua gure gandik kanpo kokatzen degula. Ze euskera ez dago, oza, gure baitan dago nahi bada simbolikoki, baina ez kanpo kokatzen dugu. Ez, ez, ustet, identifikatu gara gula zapaldua gu geu erala, gu geu euskaldun bezala gara zapalduak. Ez, ez euskera, ez, eta euskalduno gara zapalduak, eta zapalkuntza hori bizi degula. Eta euskaldun bezala, ez, usaten zari zinean ikuspegitik, gauza batzutatik zapalduak gera, eta beste gauza batzutan zapaltzaileak ere bagara. Eta igual, ez, epatzen zenun harreraren ikuspegitik, ba kanpotik etorren hainbat herritarrentzat zapaltzaileak ere bagera. Baina gu badu posizio propio bat, ez? Zapaldu eta zapaltzaile gehan hortan, nolabait, zapalkuntza matrize horretan badu gure posizio propio, eta irutzen zait, interesgarria dela posizio hori zein den ondo aurkitzea, eta hortik egitea harremana, edo hortik, hortik abiatzea, elkarrizketak epatzen zen dituen sektore ezberdin horiekin, ez? Hori bat, beste ekarpen bat dibutzait, edo bentzat beste diskurso multzo bat identifikatzen dut kulturaren bueltan, ez? Edo kulturgintzatik egiten ari dena, ez? Eta nolabait, nik nire buruari askotan gineo galdera hau, ez? Ze arrazoi praktiko ditugu egun euskaraz egiteko? Eta segura asko herri euskaldun batean, edo ez, ba, uemakoin bat herritan eta bar, ba, ziur asko, arrazoi praktikoen gati jendak euskaraz ikasten du, ez? Ba, perentzait, ez? Ondarrura barin badator, etorkin bat ondarrura, ziur asko euskaraz ikasiko du. Ba, arrazoi praktikoen gati, ez? Ba, ondarrun euskaraz egiten barin bada, ba, merezi duelako euskaraz egiten, ez? Baina gainontzeko euskara herri osoan, ez? Osa, herri euskaldunak ez diren gainontzeko horretan, ze arrazoi praktiko dituzte euskaraz egiteko, ez? Eta nire ustez, hor egonaiteke kulturaren ekarpenetako bat, ez? Nik uste, hizkuntza batek komunikazio tresna utxe izatetik aratago, ematen digula mundu simboliko bat, mundu afektibo bat, ematen digu identitate bat, ematen digu nortasun bat, hizkuntza batek irekitzen dizu mundu bat, beste hizkuntza batek emango ez dizuna, ez hobeagoa txarragoa, baina mundu berri bat ematen dizu, eta zentuetan iruditzen zait kulturgintzak hor ekarpen potente bat egin dezakela, ez? Baina haratago, ez? Badira hainbat eta hainbat, ba, bueno, ez, kulturgintzan edo osnaketa hoetan ibili diren hainbat herritarrez aipatzen dutenak, ez? Adibidez, Iratxerri Otazak aipatzen du behari zaila egiten zaiola imaginatzea kultur transmisio hori gabeko hizkuntza transmisio bat egon daitekeenik, ez? Edota Ider Rodriguezek aipatu izan du askotan kulturari gabe, osea, kulturari gabe ez dagoela herririk eta ez dagoela kulturari gabeko herririk, ez? Beraz, niri iruditzen zait, hizkuntza, kultura, herria, hor lotura hori hobeto josi behar degula, ez? Niri iruditzen zait, hor lotura hori ondo egiten asmatu behar degula, berriz diot, hizkuntza ez delako kultura, komunikazio tresna hutsa, baizik eta da, bada identitate sortzaile, bada identitate eroale, eta iruditzen zait zentzu horretan kulturaren ekarpenetako bat izan daitekeela hain zuzen ere hori, ez? Nola egiten duen herri honen kontakizuna edo herri bezala garen horren kontakizun bat egitearen zentzuan. Ez da, uste horrek hizkuntzari emango diola arnasa handia eta emango diola espazio berrietara iristeko aukera. Ez? Eta ez nuke aipatu gabe utzi nahi, azken garaietan, bueno, igual da oso epe motzera etorrita, ez? Baina iruditzen zait ere, bueno, zuk aipatzen zenun, ez? Nundik piztu ilusioa, ero nundik piztu indarra, ez? Eta iruditzen zait, azkeneko aste hauetan, edo hilabete pare bat pare hauetan, bueno, ekiditugula, ekimen oso potenteak, oso baliagarriak, eta bueno, espektatiba berri batzu sortu dituztenak, ez? Eta iruditzen zait, hor badaukagula korrikaren elementua, nik uste, korrika urtengo azken edizio hau, bueno, oso harrakastatxua izan da, ba, ziur asko inoizko harrakastatxuena izango zen, ba, bueno, kopuruz ezin da kuantifikatu, baina, bueno, nik uste sortu duen herri gogo eta ilusio horretan zalantzari gabe arrakastatxua izan dela. Eta hor badagoela, bueno, suma daitekeela badagoela herri gogo bat ere hizkuntza euskararen aldekoa, badagoela herri gogo bat euskalduntzan urrats berriak eman nahi dituena, eta zure noi patzen zenun hortatik negatismotik aratago ilusioz, bizipozez eta gogoz egin nahi duena gainera. Horri lotuko nioke azken astetan bueno, gazte euskaltzaren sarea sortu izana bera. Alegia, bueno, belaunaldi berri batek ere adiraztea euskararen aldeko borrokara etorri nahi duela edo batu nahi duela ere
zait oso oso interesgarria dena, eta bueno, gauza berria ekarri ditzakela oso epe motzean ere, eta azkeni, ba, bueno, asteburu honetan bertan, bueno, Donostian egin den mobilizazio hori, ez? Milaka herritar bildu dituena, baina hortik garatago, ez dakit, ilusio bat ikusten dena, edo espektatiba berri bat ikusten dena, edo herri gogo berri bat ikusten dena, eta iruditzen zait, bueno, hor oinarri bat ere badagoela, ez? Askotan, ba, bueno, ez, gure buruari kontra egiten diogu askotan, baina iruditzen zait, ba, ditugun indarguneak ere identifikatu behar ditugula, ez? Eta hor, iruditzen zait, epatu dituan hiru horietan badaudela, bueno, referentzia berriak eta bide berriak ere egon daitezkela hortik ere. Ez dakit, zuk nola ikusten duzun. Bai, gainera hori aipatu duzu Gazte Euskaltzaleen sarea, ez? Eta niretzat bai horrek badu zerbait oso garrantzitsua eta da bueno, gazte jendeaz arago izatetik edo arago bai aipatuko nuke, ez? Nolabaiteko elkartasuna Euskal Herriko ba ez dakit problematika arazo hizkuntzari lotutako arazo ezberdinen aurrean, ez? Izan daiteke, bueno, beraien kasuan uste dut pixka bat bueno, hezkuntzari lotuta edo sortutako kezkekin hasi zarela, ez zirela, baino egia da ba ze ilusionantea edo den, ez? Nafarroko unibertsitatean euskaraz ikasteko eskaintzarik ez dutenak Ipar Euskal Herrian basoa edo prebeta euskaraz egitearen alde lotzen direla ikustea, edo Gasteizen edo Leioan, ez? Ikasketa gehiago euskaraz eskatzen dituztenak edo zerbitzuak euskaraz eskatzen dituztenekin, ez? Eta nolatan egin duten beraiena, ez? Borroka hori nik hori bai aipatu nuke. Eta gero ez dakit, ba, pixka bat aurrera begira ere, ba, bueno, erronka potoloak ditugula. Batik bat aipatuko nuke hizkuntzarena merkantilizaziotik atera beharra. Esan nahi dut, hizkuntzarena ja da euskara tartean sartzen denean, hainbat sektoretan, entzun izan dut eta da eskaintza eta eskaerarena. Hau da, euskarazko eskaerarik ez dago eta gainera jartzen da pixka bat fokoa herritarrarengan, ez? Zuek piztu behar duzu eskaera eta eskaera badago eskaintza egingo da. Nik uste dut hortik jada atera behar garela era bat eta behin eta berriz, ez? Euskalgintza, ez? Baino, bueno, sektorez berdinak sartzen garela ere diskurtso horretan. Eta da, ez, hemen ez gara ari eskaera eta eskaintza batez, edo euskara objektu bat izateaz, ez? Ari gara, herritarrak errespetatzeaz, herritarren eskubideak errespetatzeaz, aitortza egiteaz, berdintasunaz, nik uste dut bestelako kontzeptu ez ari garela, ez? Eta horretan bai, eskatu behar duguna da, ba, adibide bat jartzearen, hezkuntza esan dugu, ez? Hezkuntzan lehen aipatu dugu, lanbide heziketa unibertsitatean, zer nolako eskaintza falta dagoen euskarazkoa, eta argudio nagusiak izaten da, dira, eskaria falta dela. Nik uste dut horri buelta eman behar diogula, ez? Hezkuntza kalitatezkoa izan behar bada, egin behar da euskarazko bertoko hizkuntzan eskaintza duin bat, ez? Hori bera eramango nuke eremu sozioekonomikora ere. Badirudi, ez? Lehen aipatu duzu aizialdiarekin lotuta, hor dabiltza ere ba plataforma berriak, streaming plataforma guzti hori, kopuruari dagokionean, herritar kopuruari dagokionean, mundu mailako multinazionalak dira, noski ez zaiela interesatuko. Kontua da, bueno, exigitu behar diegula hemengo herri honetako hizkuntzarekiko aitortza bat, eta ez, gure txikitasunetik ere ez dugula gutxiago merezi, edo gure hizkuntzak ez duela gutxiago balio beste batzuk, baino, nola bait ere, bueno, sinestarazten dizkigute, agian ez, bueno, implizituki, baino zeharka sinestarazten dizkigute gauza horiek, ez? Eta gero, bai aurrera begira, ba bueno, erronka potoloak ditugu, bai Ipar Euskal Herrian molak legea
atzera bota zen, ikusi beharko da hor hezkuntza sisteman ere, euskara nola txertatzen den, karo kontuan izan behar dugu, Frantziar estatuak ez duela erregiodo gutxiengoen Europako gutuna berretxia edo ratifikatua. Horrek nola ez ekartzen du, euskara momentu honetan Frantziar estatuarentzat ez dela existitzen, eta beraz, Ipar Euskal Herriko bai administrazio zein edemu ezberdinetan, eta nola ez hezkuntzan ez nolako papera duen euskarak, eta hor, nik uste dut, bueno, molak legearenak horra aipatu izan da ere Frantziako konstituzioaren aldaketa, eta bueno, ikusi beharko dugu ez, nondik jotzen duen, baino bai Hego Euskal Herria gai horrekiko inplikatzea ere, uste dut erronka potolo bat izango dela. Bestalde ere, hor basoa brebetaren borroka ere aipatu izan dut. Bai. Ez, horri lotuta, esan nahiko nuke, askotan lehenan esaten genuen negatismoaren kontu hori eta beste, askotan ez gara konturatzen aurreratu deguna ere galtzeko arrisko ere badagola. Badidu batzkotan, hau lineala dela, eta jondik jona ez dala, baizik, eta hau ziklikoa da, eta aurrera egiten duen atzera ere itzul daiteke, eta zentroetan, eta ipatu duzu mulak legearena, baina mulak legea bezala Ipar Euskal Herrian, egoaldean ere azkeneko hilabetetan ikusi ditugu, bai Nafarroan, eta bai EAen ikusi ditugu, ez? Hainbat epai juridiko etorri diela, baina hortik garatago azpimarratu nahiko nuke epai juridikoen atzean dagoen giro politikoa. Eta epatu nahiko nuke, bareziki, geratzeko etorri delako. Zuko epatu Ipar Euskal Herrikoa, Frantzian ikusi dugu azkeneko hauteskunde presidentziaretan, ez? Bigarren itzulira eskuin liberala eta eskuin muturra pasadiela, eta eskuin muturra gainera egunekotan asko igo dela, ikusten ari gera Espainian estatuan ere antzeko zerbait, ez? Eskuin muturraren, bai eto eskunde maizetan, baina baita ere inkesta ezberdinetan ikusten ari eskuin mutura goraka datorrela, baina hortik garatago, alegia, eto eskunde maizetan garatago, iruditzen zait, hainbat oinarrizko eskubideren kontrako diskursoak geroz eta normalizatua gaudela jendartean, eta horien artean dagoela hizkuntza gutxituen aurkako diskursoena, ez? Eta kaso honetan guri dagokigunez euskararen gaineko diskursoena, ez? Eta zentu horretan esan nahiko nukena horri lotuta bada, hori, ez? Kostente izan behar gehala aurreratutako hori atzera itzul daitekeela, eta zentu horretan ezinbestekoa zaigula euskaltzaleoi, herri hau euskaratik imaginatzen dugunak, eta euskarri euskalduna mes dugun horiek, tensio hori mantendu behar dela, eta horrengo urtetan ere, herri erantzun artikulatzea ezinbestekoa izango dela, ez? Ze, nik uste, bai ez da bematetik abiatzen gera, ez? Eta da, egun, euskararen etorkizuna ez dagoela bermatuta, ez? Nik uste, zaigula hori batzutan azten zaigu, baina nik uste, importantea dela hori errepikatzea. Euskararen etorkizuna, euskarak etorkizuna izango baldin badu, egingo degulako izango da. Eta beraz, horrek eskatzen du, no esan genuen bi hankoiek eskatzen ditu, ez? Horretik, herri gogo edo herri mugimendu indartxu bat hori egingo duena eta esegituko duena, eta eta administrazio publikoa bere gain hartzea bere ardura, ez? Eta zentu horretan, esango nuke bagaudela reset mental momentu batean, ez? Pandemiatik ateratzen ari gera edo badirudi, ez? Bentsat, gogorrena igaro dela, eta ibitzen zait, reset mental bat momentu batean gaudela, eta jendartearen lehentasunak markatuko diren momentu batean gaudela. Eta horregatik ere nahi patzen duen azkeneko jaetan euskaren aldeko, egon den olatu moduko hori, ez? Ibitzen zait alako, lortu duela euskarak pandemian ez bezala, pandemian ikusi genuen, ez, behin eta berrein, nola, bigarra mehatetan geratzen zen, ikusi egun, nola, pandemian osteko azken bi jabetan, ekimen ezberdinen bidez, erdigunea hartu duen, eta nolabait, modu batera adirazi den Euskal Herrian dauden lehentasunen artean euskararen gaia ere badagoela, edo bentsat herriaren zati batek hala bizi duela eta hala eskatzen duela. Beraz, hori azpimarratu nahi duen pixka bat giroa loturikoa, eta hor, agendaren erdigunen euskararen gaia jartzearen garrantzia dena. Bai, aipatu dituzu eraso politikoak edo, baina egia da, ez, nik ere nolabait nabaritu dudala, ez, boom hau edo, pixka bat etorri dela pandemiatik gero, baina baita nolabaiteko eraso politiko eta judizialen aurrean, ez. Oso garrantzitsua iruditzen zait ere hori, aurrera begira,
zer nolako erronkak ditugun, ze kontua hori da, ez? Bueno, batetik, egungo egoera ere atzeraka egin dezaketela, eta bestetik, aurrera pausuak ematen direnean ere, hori guztiak, bai, bueno, epaitegi politikoetatik ere, eta epaite, eta badakigu epaitegietan, zer nolako erantzunak ematen zaien, horietatik pasatuko dirala, ez? Eta kontua hori ere izango dela, herriak zer nolako erantzuna emango duen. Jakin badakigu, bueno, hor dugu Nafarroako esperientzia, epaitegietatik ez erronik ez dela etorriko, hor dugu ere Eusko Jaurlaritzako, bueno, kasu honetan udalen legea ere konstituzionalean dagola kontuan hartu behar dugu. Guzti horiek asko baldintzatuko dituztela hizkuntza politikak, baino klabea izango dela herri gogorrek zer nolako erantzuna emango dion, ez? Aipatu dut ere lehen laizter izango dugu mai gainean ere kontsumitzaileen legea. Kontsumitzaileen lege bat behar bezalakoa non eremu sozioekonomikoan batez ere multinazional hoiek, enpresa handi hoiek hizkuntzarekiko bueno, duten erantzunkizun soziala ezarriko zaien, zen niretzat bueno, garrantzitsua da, ez? Bai, eremu sozioekonomikoan enpresen enpresetan beti jarri da, ez? Bueno, borondatetasun hori. Baina nik uste dut borondatetasun horretatik eta diskurtso positibo hoietatik eta diskurtso individualista eta pixka bat bueno, zerbait, ez? Zure bezeroekiko euskara zerbitzu ematea bai oso positiboa da eta kalitatea ematen duzun zerbitzuaren kalitatea hobetzen du, baina hortik harago ere badutela, ez, gure herrian dauden enpresek, enpresa pribatuek eta kolektibo pribatuek badutela erantzunkizun soziala eta hoiek eskatzea ere uste dut, bueno, urrengo urteetarako erronka izango dela. Eta pixka bat, ba, bueno, lehen aipatutakoa, ikusiko dugu aber zer pasatzen den, baina bueno, uste dut, ba, gaudela momentu klabe batean, administrazio publikoa bera ere momentu klabean dago, hor hainbat lanpostu publiko orain finkotuko dira, ikusiko dugu zer pasatzen den, badugu Nafarroako merezimenduen dekretua ere, hor ikusten dugu, ez, nolatan legeak ezarritako eremu ez euskalduna, Nafarroako hegoaldea zein egoeratan dagon, eta zer nolako erantzuna eman beharko diogun herri bezala, ez, euskara biztatik kendu nahi izate horri, ez. Gero, bueno, eraso politiko hoien artean edo ikusi izan dugu ere, eta nik uste hor, bai, bueno, faltan bota dut, ez, herri gogo horrek beste nola baiteran zutea, esaten nuenean, elkartasun maila hori, ego Euskal Herria edo Ipar Euskal Herriarekiko ere, ba, adibidez, Tuteran, azkenekoan, bueno, Tuteran, eta beste herriberako, beste herriren batzutan, ez, euskara desagertzeari begirako azken urteetan hartu diren neurriak, karteletatik eta dena, ez, kentzeari begira. Eta uste dut, hoietan ere, herrien izenak, adibidez, hasibar garela nolabait, ez, herri aktibazioa beste nolabait bultzatzen. Bai. Nik, erreaktibazio horri begira, iruditzen zait, ezinbestekoa dela, bueno, epe luzeko planoa eta epe motzeko plan hori uztartzen asmatzea, ez? Edo beste modu batez esanda, iparrorratz argi bat izan da, ibilbide egingarri bat marraztea eta mugarri, orgarriak ere jartzen joatea, ez? Nolabait, aurrerapen hori ikusgarri egingo luketenak, ez? Eta zentzu horretan, bueno, gu sortutik jakina den bezala independentistak eta euskaltzaleak gera, eta nahiz eta guretzako irlandarren borroka erreferentzia den plano askotan, zalantzari gabe hizkuntzaren kasuan ez da erreferentzia bat, eta irutzen zait azpimarratu nahiko nuke hori, ez? Gu independentistak izataz aparte euskaltzaleak ere bagerala, eta beraz, Euskal Herria euskaldun bat amesten degula independentea izateaz gain, ez? Eta zentzu horretan, azpimarratu nahiko nuke
hori ez zen ere, ez, estatuaren beharra, ez? Askotan estatu baten beharra edo independentzia lortzeko bide hori edo independentzia lortzeko artikulatu barreko gehiengo hoien aurrean hizkuntzaren gaia edo abertzaletasuna bera momentu askotan oztopo bezala ere ikusten dela edo behintzat distortzio bezala ikusten dela, ez? Eta iruditzen zait erronketako bat epe luzera begiren zuzene hori dela, ez? Alegia independentismoa elikatuko duen euskaltzaletasun bat sortzea eta alderantziz, ez? Nolabait euskaltzaletasun bat elikatuko duen independentismoa ere sortzea, ez? Hor harreman berri bat sortzen asmatzea, ez? Eta zentzu horretan iruditzen zait euskaltzaletasunak balore aurrerakoiekin, nola aipatzen zenun zapalkuntza ezberdin horiekin busti eta uztartzea izango dela epe luzera erronketako bat, ez? Nolabait Euskal Herria euskaldunaren amets hori edo bide hori lotzea bestelako balore eraldatzaile batzuekin, ez? Justu azken egun hauetan Lore Agirreri ere gaizketa batean pixka norabide hortan hitz egiten irakurtzen genuen, ez? Lore Agirre, ez? Eta gero ustet, esaten nuen, ez? Bigarren planoa badagola, nolabait bide hori egingarri edo mugarri zehatza jartzeari, lorpen zehatz batzuk jartzeari begira, ez? Nolabait irudikatu behar degula ere 20-30 urteko perspektiban ere ze mugarri edo ze hito zehatz lortu nahiko genituzken, ez? Eta zentzu horretan iruditzen zait euskararen normalizazioa bermatuko luketen funtsesko erabaki batzuk hartzeko garaian gaudela edo kontestuan gaudela, ez? Zuk esaten zenun norabide horretan, ez? Iruditzen zait horietako bat dela bai ala bai euskararen estatus ofiziala bermatu behar dela euskararen lurralde osoan, gaur egun ez den bezala, zuk esplikatu ez du oso ondo, ez? Zenbat zatiketa bizi ditugun hizkuntzaren esparruan. Ustet ezagutzaren unibertsalizazioaren bidean ere urratsak eman ditugula edo lortu behar degula hori. Eta horrek eskatzen du, zu izan duzun bezala, hezkuntza eremuan urratsak ematea, baina baita ere, nolabait, ikasketen doakotasunaren ikuspegitik. Eta hori korrikan ere, AEKak mahai gainean jarri duen aldarrikapenetako bat hori, ez? Eta hortik garatako hizkuntza politika oso eta koherentak mahai gainean jarri behar diela Euskal Herri osoan ere, ez? Eta nahi patzen nun, uste da askotan jartzen dela mahai gainean erritarro daukagun nolabait egitekoa, ez? Euskal Herria euskaldun zen, eta nik uste erritar guztiok hartu egitugula kompromisoak, baina ez dakiz, zarantzagat ez zuten hori erabiltzen askotan instituzioak eta gobernuak ez zuten hori erabiltzen askotan eskua garbitzeko ere, ez? Alegia, nolabait ukatzen dela, edo behintzat bigarren plano batean geratzen dela, instituzioek eta gobernuek ere badutela ardura bat Euskal Herrian euskalduntzean, ez? Adibidea jartzeagatik, ez? Orain 40 urte bete ditu, EITB-ren kasua, ez? EITB-ren sorrerako estatutuak irakurriko bagenitu, bere buruari egozten zion funtzioetako bat, ez zuten hori zen. Euskal Herria euskaldunaren bidean urratsak ematea, ez? Ikusteko izango zen, egun EITB-ek horretan zekarpen egiten duen, ez? Eta ziur asko, hausnaketa pausatu eskatuko luke horrek, eta argi ilunak eta, ez? Argiak eta ilunak ikusiko genituzke, baina ziur asko gehiago egiteko ongo da, ez? Baina hortik garatago, aurten egiten ditu EAEN euskararen lega 40 urte, uste lege batek 40 urte dituenean, ziur asko, bere hortan ja, bere muga dituela evidentea da, baina Nafarroan aipatu dugu, ez? Zonifikazioa gainditzea ere ezinbestekoa da, eta Ipar Euskal Herrian ere, zuk aipatu duzun bezala, murgiltze eredua izango da, ziur asko eskuartan daukagun erronka potolotako bat, ez? Beraz, honekin esan nahi dudana da, ezinbestekoa da nire ustez, ez? Epe luzeko perspektiba horretan, ez? Ba, eukitzea mugarri edo helburu edo amets bat, ez? Eta gure kasuan Euskal Herria euskalduna da amets hori, baina aldi bidean iruditzen zait, importantea dela, bide egingarri edo mugarri edo helburu zehatzak ere jartzea eta horren bidean urrats berriak ematea eta kasu honetan nire ustez egituazko neurriak ere hartzea. Bai, nik agian puntualizaziotxo bat zabi, bai, doakotasunaren inguruan egingo nuke, ez? Eta da, orain arte doakotasuna hitz egin denean, nolabaiteko neurriak hartu direla, partzialak hartu direla, baino ez dela benetan, lehen aipatzen genuena kolektibo guztiei doitutako neurririk hartu, ez? Zer esan nahi dut? Ba, adibidez,
udal batzuk agian euskara doan ikasteko neurriak hartu dituzte eta bueno, eskaintza bat egin dute, baino ez da kontuan hartzen pertsona askok ezin dutela diru hori aurreratu, ez? Orduan, bai iruditzen zait, oza, doakotasunarena izan behar duela urrengo urtei begira elementu funtsezkoa, baino baita ere, bueno, bestelako txip batekin ere begiratu behar dugula doakotasun hori, eta lehen esaten genuenaren arira, kolektibo prekarizatu hoiekiko ere, ba, bueno, guk ere beste bestera batetako hausnarketak eginez. Eta gero bai, ba, ados, Frantziar estatua eta Espainiar estatuarekiko, ba, erabateko mugak ditugula, guretzat, bueno, hainbat alditan adibidez gujo izan dugu Europako ministroen kontseilura, ez? Lehen esan dugu, Frantziar estatuak ez duela Europako erregio edo gutxiengoen gutun hori, ez? Non hizkuntza eskubideak aitortzen diren, hori ez duela bere egiten, baino Espainiar estatuak ratifikatua du, berretzia du, eta aldiz ez du betetzen. Hau da, behin eta berriz, jo izan dugu ministroen kontseilura, esanez, Espainiaren ez betetzeak zeintzuk diren, gainera, adibidez, botere judizialaren lege organikoa ere, hizkuntzarekiko neurriak hartzeko eta botere judizialaren lege hori aldatzeko, hainbat alditan eskatu zaio Espainiar estatuari, ez? Eta ikusten dugu, bueno, hortik ere, ez dagola biderik, ez? Uh-huh. Igual, bueno, ideia gehitzeko aipatu ez deguna, aurrera begirakoetan jarrita, iruditzen zait, hori ez, euskararen bizi berritzea bada prozesu sozial bat, azkenean prozesu sozial eraldatzaile bat, eta prozesu sozial eraldatzaile orok bueno, mugimendua sortzeko gai izan behar du, edo beste modu bat esan da, bueno, komunidade aldundu bat sortzeko gai izan behar du. Ez? Eta hor bete-betean iruditzen zait jotzen degula ideologiarekin. Ez? Alegia, ezinbestekoa dela komunitate batek ideologia bat sortzea edo bisortzea mugimendu izan dadin nahi zuzen ere, ez? Eta zentutan, bai, kezkatzen hauen kontutako bat da, azken garai hauetan, nolabait, hizkuntzaren euskararen gaineko diskurso honeko liberala gaiendu dela, ez? Nolabait, hori ez, euskalduntzearen ardura edo euskalduntzea lotu dela askotan ardura individual horri, ez? Eta jakinda, diskurso ezberdinak beharko direla, esan dut, zarantzari gabe, euskarak aurrera egingo bali modu, hainbat diskurso beharko dira, beharko da, bueno, diskurso amableago bat, beharko da jendea, ez, bueno, baikorki interpretatuko duen diskurso bat, beharko da diskurso hizkuntza ekologian aldeko diskurso bat, baina guk ez, gure kasuan, ezkerreko independentismotik edo, iritu zaigu, bueno, badakagula beharra ere diskursoa eraberritzeko eta borroka ideologikoan ere, bueno, lehia horretan ekarpen bat gehiago egiteko, eta gure kasuan, gure ekarpen egiten dugu gure esparrutik, ez? Eta gure esparrutik irutzait bi diskurso hildo garatzea ezinbestekoa zaigula, eta, bueno, egitako bat da, nolabait, hizkuntzaren auzia, zuk oso ondo esplikatu duzun bezala, eskuideen esparrura eramatea, alegia, nolabait, maiganean jartzea, hizkuntza euskararen eskubideak demokrazia eta justizia sozialarekin lotzea, alegia demokrazia kontua direla, justizia sozial kontua dela hizkuntza eskubideena, eta bada bigarren bat, bueno, iruzait, ezkerreko ikuspegi batetik, azken aldean ere galdu dena eta berreskuratu beharko genukena, ez? Eta hori da, nolabait, egungo mundu global neoliberal honetan, iruzait, ezuten ere sistemak behar duela eta birproduzitzen duela nolabait geroz eta jendarte homogeneagoak behar dituela, ez? Alegia, behar duena da berdin zait, ez? Hong Kongen eta Iruñean persona mota berdinak ekoitzi behar dituela, ezuten ere nahi duena hori delako, pertsona batzuk produzitu eta erosiko degunak, ez? Eta zentuenetan iruditzen zait hizkuntza gutxituen, kultura gutxituen identitate gutxituen aldarrikapen hori berreskuratzea badela, nolabait, neoliberalismoaren kontrako lubaki bat gehiago, ez? Eta zentuaretan jutzait, ezkerreko ikuspegi batetik, bueno, badela borroka eraldatzaile bat ere hizkuntza gutxituen aldeko borroka hori, ez? Eta esan bezala, hau berreskuratu behar degula jutzen zait, ze askotan ezkerreko aldarrikapenetan eta ezkerreko diskursoetan
hizkuntza gutxituen aldeko aldarri hori edo presentzia hori ustez ez dakit jetxi egin dela edo desagertzen ari dela, ez? Eta irutzait esan bezala hori berreskuratzea ere ezinbestekoa izango dela aurrerantzean. Ez dakit, zerbait nakazun la pendiente egiteko. Egia da, bueno, gai honek ematen du dela askorako, baina nik uste dut, bueno, aztertu ditugula, ez, pixka bat, bueno, egungo egoerak zer usten digun aurrean, eta orain kontua da, ba hoiei, bueno, eman ditugu klabe batzuk ere, nola aurregin, eta ba, jarraitu beharko dugula lanean, ez? Bai, hori da. Bueno, izenburua gaurko izenburua edo bagenun, ez, herritarrak eta hizkuntza, gaien hain oraina eta geroa, gustet gaur pixkat berriketan aritu garela horren inguruan, baina zalantzarik gabe, gaien hain oraina eta ez ere geroa, ba, bueno, praktikaren bidez garatuko dugu, beraz, bueno, uradetik nik uste besterik ez, eskerrik asko Agurne, bai, eta eskerrik asko bestaldean zaudeten guztiei.